Auzitegi Nazionalean 3 epaiketa eduki ditu. 3 horietatik 2 absoluzioa izan dira eta beste batean kondena izan da emaitza. Eta kondena honengatik kunplitzen ari da oraintxe bertan kartzela zigorra Zabaiako espetxean. Ez dauka beste zigorrik. Esan behar da, 3 epaiketa horietan, 2 absoluzioetan eta kondenan froga berdinak izan direla. Torturapean lortutako frogak. Lehenengo epaiketa egintzenean kondenatua izan zen, Auzitegi Gorenak ez zuen gure helegitea onartu, Auzitegi Konstituzionalak ez zuen gure helegitea onartu, eta esan dezakegu ziur Estrasburgoko giza eskubideen epaitegira helegitea aurkeztuko dela. Hori aurretik ere erabakita geneukan. Bigarren sententzia absolutoria izan zen, baina ez da torturaren aipamenik egiten, eta 3. sententzia hontan, Entzutegi Nazionala, Entzutegi Nazionaleko sala, gai izan da, agerikoa zena adierazteko sententzia batean. Hau da, Iratxe Sortzabal torturatu izan zela, Guardia Zibilen eskutan. Lehenengo aldia da, horrelako sententzia bat ikusten degula, behintzat terminoei begiratuta. Aitortu behar da ere, sententzia hau, urteetan, bai nazioarteko erakundeetan, nazioarteko epaitegietan, herrietan edo Euskal Herriko edozein txokotan, torturan aurka egin den lanaren islada eta ondorio dela. Berriro ere, frogatuta geratu da inkomunikazio erregimeneko atxiloketa tortura praktikatzeko beharrezko koladeroa dela. Eta ikusten dugun bezala, ez dela iraganearen parte, baizik eta praktika honen bazka izan zirenen oraina eta etorkizunera arte zabaltzen dituela bere ondorioak. Herri honetako erakundei dei egin behar diegu. Euskal Herritar baten giza duintasunari zuzenean eragiten dion gai honen aurrean, aho batezko erantzun irmoa espero baitugu. Horrelako gertakeriak ez naturalizatzeko deia. Giza eskubidetan ezteko beharrari, indarkeria tresna politiko gisa deslegitimatzeko pedagogia egiteko beharrari eta abarri buruzko diskursoak, edukirik gabe geratzen dira hain gertakari larrien aurrean gure agintariek eta ordezkariek isiltasuna aukeratzen dutenean. Ildo beretik, azpimarratu nahi dugu Iratxek herri honetan torturatutako milaka pertsonek bezala, eskubidea duela jasandako giza eskubideen urraketa larria, aitortua eta erreparatua izan dadin. Iratxe Sortzabal torturatua izan zen. Baina orduan badago galetu beharreko zerbait. Nortzuk izan ziren torturatzaileak? Non dira elektrodoak aplikatu zioten horiek? Non sexualki erasotu zutenak? Hilko zutela mehatxatu zutenak? Non daude egitate hauen egileak? Ezin ahaztu dezakegu tortura ez dela delitua bakarrik. Nazioarteko legidian gizartearen aurkako krimen bezala tipifikatuta dago. Beraz, non daude eta nortzuk dira. Momentu honetan, giza eskubideen behatokian aukera ezberdinak baloratzen gabiltza, Iratxe Sortzabalen atxiloketa, galdeketa eta torturan parte hartu zuten, Guardia Zibilen aurka salaketak nola eraginkor egin. Espainiar epaitegiek erreakzionatzen ez badute, nazioarteko bideari ekingo dio giza eskubideen behatokiak. Iratxe Sortzabalek jasandako oinazeak egia eta justizia osoa izan arte, aukera guztiak agortzeko prest gaude. Tartean noski, akusazioa ireki eta la behar bada egileen zigortzea bilatu.